Egun on, izan berriro ongi etorri, eskerrik asko. Minutu gutxi batzuk gora bera, baino esan dezakegu nahiko puntual hasi garela. Atzo esan nizuen atxaldeko ordua dela arriskutsua, goizekoa ez da xamurragoa. Badakigu, gaur gainera goizago, lehenago hasi garela, egunak, hizketarako, gogoetarako, hausnarketarako aukera asko dakartzalako eta danak baliatu nahi ditugu. Eskerrak eman nahi dizkizuet berriro, gurekin izateko beta hartu duzuelako. Gaurkoak ere hizkuntzen aniztasunaren gaira eramango gaitu. Gaurkoak beste hizkin batzuetatik begiratzeko aukera emango digu. Foroko gaietako beste bat, beste baten ardatza esan dezagun, Europako hizkuntza aniztasuna babesteko politikak eta tresnak dira. Eta horren inguruan jardungo dugu nagusiki goizeko saioan. Lan bloke modura planteatu dugu foroan, badakizue, kongresua baino gehiago foroa izatea nahi dugula, zuek ere parte hartzea nahi dugula, eta horretarako gogoratuko dizkizuet berriro ere parte hartzeko ze bide ditugun, batetik txartelak erabiliz zuen galderak geuri, helarazi, lankideak emango dizkizuet txartelak, eskertuko nizueke, ahalik eta bizkorren edo modu agil xamar batean ematen badizkiguzue galdera horiek, hori batetik eta gero bestetik Twitterren bitartez ari baldin bazarete, UNESCO etxearen kontutik, eta Aldala traola aipatuz, Donostia Forum traola aipatuz, galdera horiek guri helaraztea ere eskertuko genizueke. Bide batez esango dizuet, wifia erabili nahi izan eskero erabiltzailea foroa dela eta pasahitza 2016 zenbakiz idatzita. Foroa erabiltzailea eta 2006 pasahitza. Kartaren egoera aztertuko dugu oraingo honetan, hain zuzen ere, ez da dudarik, eremu urriko hizkuntzen Europako kartak izan duela eta izango duela zeregina eta zeresana hizkuntzen biziberritzean eta normalizazio bidean Europan. Karta hori zertan den azalduko dugu eta karta hori, biziberritzeko eta karta hori hobetzeko proposamenak ere izango dira gaur egunean zehar. Baina lehendabiziko, hurbilpena, berriro ere makrotik hasita eta gero ondoren xehetasunetara iritsi ahal izateko, kartaren egoera aurkeztea izango da, gaur egungo Europarentzat eta epe motz edo ertaineko etorkizuneko Europarentzat duen garrantzia azpimarratzeko, aurrera egiteko ideiak ere emateko. Ohi bezala, aurkezpen sistema ja ezagutzen duzue atzodanik, lankide batek edo pertsona batek egingo du horren kontestualizazioa eta ondoren aditu ekarpenak ere izango ditugu. Eta hain zuzen ere, kontestualizazio hori egiteko gurekin dugu Mikel Arregi, Euskarabiatik, Euskararen Nafar Institututik. Mikel, zuretzat. Egun on eta ongi etorriak gaurko lehenengo saiora. Gurekin Vesna Zernich Grotić, dugu, bera Kroaziako Rijekako Unibertsitateko irakaslea eta zuzenbide fakultatearen nazioarteko zuzenbideko departamentuko burua da. Giza eskubideen nazioarteko zuzenbideari buruzko eskolak ematen ditu eta gai honi buruz hainbat artikulu argitaratu ditu eta proiektu zientifiko ugari egin ditu. Gaur hemen dago, dituen arduren artean hauxe ere duelako. 1998an Euroitunaren adituen batzordeko kide izendatu zuten eta 2013garren urtetik aurrera presidentea da, batzorde horren presidentea da. Gaur aurkeztuko digun, gaia ardura horrekin estuki lotua dago. Gaia hauxe da, eskualdetako edo eremu urriko hizkuntzen Europako karta eta Europako hizkuntza politika. Euroituna nazioarteko hitzarmena da, Europako Kontseiluaren ministro batzordeak 1992an konbentzio gisa onetsi zuen eta 11 estatu kidek, Espainia barne, urte bereko azaroan sinatu zuten. Espainiak 2001an berretsi zuen Euroituna. Vesna Zernich Grotić, irakasleak bere aurkezpenean Eurogutunaren balioari buruz, bere indarguneaz, bere ahuleziaz hitz egingo digu. Beraz, nahi duzunean, has zaitezke zure aurkezpena egiten. Ongi etorri berriro, ongi etorri berezia, bakarren bat oraintxe inguratu baldin bazaigu, harentzat ere bai. Bi egunez ari gara hemen Europako hizkuntzen plaza deitu diezaiokegun foro honetan. Plaza eta foroa, plazatan eta foroetan iritziak trukatu egiten dira, gauza asko gertatzen dira, eta honetan ere gertatzen ari da. Bueltan gatoz, goizeko lan saio trinkoa eta gero, eta utziazue hasteko eskerrak ematen berriro ere, eskerrak ematen lehendabizi formal ibili garelako, egun hauetan guztietan betetzen ari gara agindutakoa eta ez zan erreza. Makina bat jende pasa dalako oholtza honen gainetik bere ekarpenak egitera. 35 bat lagunek hartu dute parte zuzenean, hizlari modura ez da txantxetako kontua, nik uste dut, eta banan-banan ezinezkoa bada ere, eskerrik asko parte hartzen ari zareten guztioi. Eskerrik asko bestelako partaidetzarengatik ere bai. Esan dugu goizean zehar, hartu eman, oso sendoa izaten ari da, zuen galderei esker gauza asko jasotzen ari gara. Esan dizuegu ere entzuten ari garela denbora guztian, bada Twitterren asko entzun dugu gaur. Utziazue datua ematen, ze ilusio egiten du jakiteak, ia 279 erabiltzaile bakan ibili zaretela, Twitterren bitartez ere, sare sozialetan hemengo berri mundura zabaltzen. Eta mundura diot, batez beste, honekiko nolabaiteko inpaktua edo hartua izan duen komunitateak ia 3 milioi pertsonakoa delako. Gogoratu atzo esaten genduna, hizkuntza gutxituak bai, baina ez gara gutxi, asko gara, ia 1500 tweet, txio zabaldu da egun hauetan. Beraz, horretan ere zorionak, ze hortan ibili zareten bitartean hemen ere ibili zarete erne. Eta eskerrak eman jakina, hau guztia txukun eta zoragarri antolatzen lagundu diguzuen guztioi. Hasita, Donostia 2016 fundazioko lankideentzat, eskaini duten laguntzarengatik, UNESCO etxearentzat jakina, eta ez dut ikusten bai hor dago, Ane Ortegarentzat. Eta txalo bat ere eskatzen dizuet, zuek igual ez duzue jakingo. Akabatu egingo nau. Akabatu egingo nau, baino bukatutakoan izango da, beraz, hori ez duzue ikusiko. Zorionak egindako lan handiarengatik eta mila esker plaza hau eskaintzeagatik. Plaza honetan, erdigunean izan da euskera bi egun hauetan normala den bezala, ez da kasualidadea foro hau Donostian egin izana eta une honetan egin izana. Euskeraren komunitateak badu bere lekua munduko plaza honetan, badu zer ikasia, dudarik ez da. Baina badu baita ere zer kontatua eta zer eskainia munduari ahal dala ikasbide esan dezagun guztiok. Eta hain zuzen ere horretan jarriko dugu argifokoa lehen txanda honetan, arratsaldeko lehen txanda honetan. Patxi Baztarrikak egingo du egitarauan azaltzen den azalpen hori, ez da? Euskararen biziberritze prozesua gaur lortutakoa eta hemendik aurrerako erronkak. Eta horien berri zehatzagoa jasotzeko hasteko Iñaki Etxezarretari emango diot hitza, Euskararen aholku batzordeko kidea bada bera. Iñaki, zurea da txanda. Eskerrik asko, Pili. Arratsalde on guztioi. Euskeraren biziberritze prozesuari darion ezaugarria ezer izan bada berrikuntza, innovazioa. Innovazio soziala, gizarte berrikuntza izan da. 21. mendearen hasieratik kontzeptu horrek izan duen paradigma aldaketarei kasu egiten badiogu behintzat. Luckmann soziologoak, zioena euskeraren garabideari ekarri ezkero, zera esango genuke? Euskaldunok jardungo ez bagenu, ez ziren existituko euskeraren gizabanako gisa, ez genuen iraungo herri gisa, ekintzak ez du beti historia egiten, baina gizartea egin egiten du. Ekintza ekoizpena da. Ugalketa eta komunikazioa. Ekintzak boterea ematen du eta botereari kontra jartzen zaio. Ezbairik gabe, ekintza da gizakiaren izaeraren, izaera sozialaren funtsezko adierazpena. Zorionez, azken 3 hamarkadetan zehar, herritarren euskeraren sustapenaren aldeko ekimen sozialak izan du lankide herritarrak ordezkatzen zituzten instituzio ugariren ekimen politikoa. Ez da ibilbide erreza izan. Hainbatetan korapilatsua, unetan gatazkatsua, baina perspektiba galdu gabe etekinak bistan dira. 21. mendearen hasieratik hona, nabariago egin da euskeraren biziberritzean ekimen politikoaren sendotasuna, aitzindaritza eta horri dagokion erantzukizuna kudeatzeko molde berritzailea. Horretan esku hartu dutenei lekua kendu gabe, noski, gaur hemen mintzatuko zaigun Patxi Baztarrika jaunak zerikusi nabaria izan du. Bera izan baita ekimen sozialetako partaide, udal politika jakinetan sujeto aktiboa eta Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikariaren gidaria. Eskarmentu handikoa alegia. Patxi Baztarrika jauna Ataunen, Gipuzkoako bihotzean, Goierrin, 1958an jaioa dugu. Bere ibilbide profesionala eta politikoa oso nabaria dira, eta azkeneko urte hauetan oso lotuta egon da, euskalgintzan, euskera politikan, eta horrek guztiak nolabait ere eskatzen zuen jardunean. Liburu egile ere izan dugu, eta dugu, ez bakarrik euskeraz, beste hizkuntzetan ere aritu izan da, baina beti hizkuntza aniztasunaren eta euskeraren auziaren inguruan. Artikulu egile ere izan dugu, bai gai espezializatuetan, bai hedabide orokorretan. Ez ditut aipatuko horiek guztiak, luze joko liakelako. Bi ardura politiko nagusi kudeatzen ditu une honetan. Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikaren sailburuordetza eta hizkuntza aniztasuna sustatzeko Europar sarearen presidentzia. Pasa den legealdian berak zuzendu zuen euskeraren gaineko diagnosia eta horren segidako geroan izan beharko litzatekeen gaineko bisio estrategikoa. Eta hemendik aurrera zer izenburupean gizarteratu den planteamentua. Euskararen biziberritze prozesuak gaurdeinakoan erakutsi dituen izaera eta praxia berritzaileak, paradigmatikoak, etorkizun hurbilean mantendu eta garatu ditzan, seguru gaude, seguru nago, Patxi Baztarrika jaunak hasi berria dan legealdi horretan ildoak marraztuta dituela. Beraz, ea ba, Patxi Baztarrika jauna, zurea duzu mikrofono hauek eta hitza. Arratsalde on guzti guztioi, kultura eta hizkuntza politikako sailburua, Espainiako enbaxadora UNESCOren aurrean, entzule zeraten guztiok, hainbeste lagun, guztioi benetan eskerrik asko hitzaldi honetara etortzeagatik. Siesta garaia da, loik hartzen ez baduzue, merituan ere izango da, eta lo hartzen baldin baduzue, siesta garaiaren kulpa izango da. Hori da nik gaur hemen daukadan abantaila handia. Nik eskerrak eman nahi dizkiet nola ez hemen parte hartzeko aukera emateagatik, Donostia 2016ri, nola ez, eta nola ez, UNESCO etxeari, eta UNESCO etxean, bereziki, aipatu nahi ditut, horregatik ez dut orain aipatu, Aran Atxa, zuzendaria, eta hemen, Pili Calzadak hain bikain izendatu duen, Ane Ortega, eta, nola ez, nire aurkezpena egin duen, beti bezain eskuzabal, eta, garbi gelditu da nire laguna dela, Iñaki Etxezarretari, benetan, bihotzez esker onak bere hitzengatik. Nere hitzaldi hau lau zatitxotan, banatzea pentsatu dut, lehenik eta behin, pentsatzen dut hemen aurrera atera dugun prozesuan hizkuntza biziberritzeko euskal eredu bati buruz hitz egin dezakegula, horretaz zertzelada batzuk emango ditut. Segidan, euskarak urte hauetan, 30 urteetan izan duen, ibilbidea hazkunde baten kronika da eta horren erakusle batzuk, azalduko ditut. Horren segidan etorkizunari begira, hausnarketa moduan uzteko, erronka batzuk nire ustez garrantzitsuetan garrantzitsuenak direnak aipatuko ditut, eta azkenik hemen Iñaki Etxezarretak aipatu duen, estrategi dokumentua izango dut oso labur hizpide eta hemendik aurrera zer. Heldu dezaiogun beraz, hizkuntza biziberritzeko euskal eredua delakoari, baina lehenik eta behin kontuan edukiz gaina hemen gure artean baditugula kanpoko lagunak ere, agian esango ditut zenbait gauza bertakoentzako oso ezagunak direnak, baina ikusiaz, gure publikoaren zabaltasuna, esan beharrekoak direla iruditzen zaizkidanak, ezta? Kontestualizatzeko, 5.000 urtez gutxienez bere hizkuntza propioari eutsi dion herrialdea da Euskal Herria. Beste inolako hizkuntzarekin harreman ezagunik ez duen hizkuntza da euskara, hizkuntza bakarra da. Hala ere, Koldo Mitxelena handiak esan zuenez, euskararen benetako misterioa ez da bere jatorria, bere iraupena baizik. Mitxelenak berak, 77an, Deustuko Unibertsitatean eman zuen hitzaldi batean esandakoaren arabera, euskara ez da sekula hemengoen adierazpide edo mintzabide osoa izan. Beste hizkuntzaren bat izan du beti aldamenean, gutxienez azkeneko 2000 urteetan. Kontua da mendetan zehar ahultze prozesua nozitu duela euskarak eta hemeretzigarren mendearen bigarren partetik hogeigarren mendeko hirurogeita hamarreko hamarraldi arte areagotu egin zen nabarmen bere atzerakada, besteak beste, baina ez bakarrik, aldaketa soziodemografiko, ekonomiko garrantzitsuak izan zirelako hemen gure artean, eta nola ez, hogeigarren mendeko 40 urteko diktaduraren jazarpen bortitzagatik. Galdera da, eta non dago euskarak irautearen arrazoia? Hogeigarren mendean zehar hainbat ekimen gauzatu ziren euskerari arnasa emateko. Dela Euskaltzaindiaren sorrera, dela ikastolen sorrera, dela euskal kulturgintza, idazleak, liburugintza, edo Ez Dok Hamairu bezalako musika kultur, ekimena, dela helduen alfabetatzea eta geroago euskalduntzearekin osatuko zena, dela euskararen batasuna, dela azken batean euskara modernitateari eta demokraziari lotutako zerbait bezala sinistea eta horrela gizarteratzea. Hori guztia gertatu zen, baina azken batean euskararen biziraupena zor zaie euskaldunen zati handi batek bere hizkuntza propioari eusteko izan zuen gogoari. Eta hurbileko mintza jardunerako behintzat tresna gisa belaunez belaun transmititu izanari. Demokrazia garaian autogobernua berreskuraturik, autogobernuaren eskutik, laurogeiko hamarkadatik aurrera, biziberritze prozesua da euskarak ezagutu duena. Hiru hamarkada hauetan, ibilbide desberdinak egin ditu gure hizkuntzak bere hiru lurraldeetan. Tinko eta etengabe hazi da Euskadiko Autonomia Erkidegoan, hazkunde apala izan du Nafarroan, eta 30 urtetako balantzean atzera egin du nabarmen iparraldean. Euskadiko Autonomia Erkidegoko bilakaera izango dut nik hemen, ematen ditudan datuetan, hizpide. Euskadiko Autonomia Erkidegoan kontzentratzen da Euskal Herriko, alegia euskeraren lurraldeetako, biztanleria osoaren 72% eta euskaldun garen guztion 86%. Hor, diapositiban duzuen grafikoan ikusten denez, gainbehera zijoan hizkuntza orientabidez aldatu eta hazkunde bidean jarri zen. 1877an herritarren 42% euskalduna zen, eta mende bat geroago, 1981ean, 21,9 besterik ez zen euskalduna. Atzerakada etengabea nozitu zuen euskarak, gutxiengoaren hizkuntza eta hizkuntza minorizatu izanez. 81etik aurrera, 15 puntu hazi da euskaldunen kopurua, 5 urte edo gehiagoko herritarrak kontuan hartzen baldin baditugu. Euskadiko Autonomi Erkidegoan, azken 3 hamarkadetako euskararen kronika, hazkunde jarraitu eta konstante baten kronika da. 3 aurpegi dituen hazkundea da, demografikoa batetik, 318.000 hiztun gehiago, geografikoa bestetik, eta funtzionala. Funtzionala dio zeren eta duela 34 hamarkada arte oso gutxi erabiltzen zen eremuetan, edo kasu batzuetan bat ere erabiltzen ez zen eremuetan, gaur egun erabili egiten baita. Hezkuntza, unibertsitatea, hedabideak, administrazioa, kulturgintza zer esanik ez, esparru sozioekonomikoa edo askotariko zerbitzu publikoak, edo geroago etorri diren I K T-ak. Gainbehera joatetik, hazkunde bidera pasatzean hainbat faktore uztartu izanaren eragina dago noski. Gakoak dira, nik uste dut, autogobernuaren eskutik eraikitako lege babes eraginkorra, baliabidez hornituriko hizkuntza politika aktiboa eta herritarren atxikimendua. Giltzarri nagusia ororen gainetik herritarren gogoa da, nire ustez. Horrexegatik gako nagusi bat izan da hamarkada hauetan adostasun sozial eta politiko zabala euskararen sustapenerako. Eta garrantzi beteko gakoa izan da horrexegatik ere lankidetza publiko-pribatua, herri erakundeen eta gizarte ekimenaren arteko lankidetza, gizarte ekimenaren sustapena, herri aginteen babesa. Esan bezala, biziberritze prozesu horretan mugarria da joan den mendeko laurogeiko hamarkada. Orduan hasi baitzen eraikitzen, hasieran aipatu dudan hizkuntza biziberritzeko euskal eredua deituko genukeena. 80ko hamarkadaren hasiera zan, orduan 5 herritarretatik batek bakarrik zekien euskaraz, eta egoera hartan hainbat aukera zituen aurrez aurre legegileak, euskerari babesa eman nahi zion legegileak. Jakina da hizkuntza aniztasuna kudeatzeko edo hizkuntza aniztasuna babesteko eredu desberdinak daudela munduan zehar. Hemen ere legegileak aukeratu zezakeen esate baterako euskaldunen gutxiengoa babesteko araudi bat. Hau da, euskararako eskubidea gutxiengo horri bakarrik aitortzea, 5 herritarretatik bat ziren horiei. Aukeratu zezakeen. Baina ez, hautua ezaguna dugunez bestelakoa izan zen. Hautua izan zen minoria hura, euskal hiztunen komunitatea, ez tratatzea minoria gisa. Baizik eta hizkuntza eskubideak, hizkuntza eskubide berberak herritar guztiei aitortzea. Ez bakarrik euskaldunei. Eta euskara normalizatu eta sustatu behar den hizkuntza bezala tratatzea. Euskararen legeak printzipio nagusi bikoitza ezartzen du. Batetik herritar guztiek dute euskara ezagutu eta erabiltzeko eskubidea, eta horrekin batera herri erakunde guztien obligazioa da eskubide hori bermatzeko neurriak hartzea. Euskararako eskubidea herritar guztiena da, euskaraz dakitenena eta ez dakitenena. Herritar guztientzako eskubide aitortza honek etorkizuneko helburu garbi bat finkatzen du. Gizarte elebiduna eraikitzea. Herritar elebidunez osaturiko gizartea eraikitzea. Gizarte bakarra. Elebiduna baina bakarra. Kohesio soziala bermatuz. Berdintasunean oinarritzen den gizarte eredu oso bat dago planteamendu honen oinarrian. Gizarte eredu bat da. Oso obligazio zehatzak dituzte, hori dela eta ez dela herri aginteek. Adibidez, hezkuntzan euskara eta euskaraz, euskara instrukzio hizkuntza gisa erabiliz alegia, irakasteko obligazioa bermatzea, administrazioarekin herritarrek hautatutako hizkuntzan aritzeko obligazioa, Zerbitzu publikoetan euskaraz artatzeko obligazioa, administrazioetan eta osasun zerbitzuetan euskararen erabilera planak egin eta garatzea, euskarazko hedabideak bermatzea eta beste hainbat obligazio. Hizkuntza ukatua eta zenbaitetan debekatua zen hura, hizkuntza legez aitortua eta sozialki estimatua izatera eraman du euskal eredua deituko genuken horrek. Pedro Miguel Echeniquek, euskararen legearen sustatzaileen artean sustatzaile nagusia, honela azaldu izan du funtsezko ikuspegi horrek planteatzen duen helburua. Echeniqueren hitza dira. Gizarte elebiduna indartu. Nola bada aldamenekoak hizkuntza hori ez baldin badaki? Eskubide hori zinez bermatzekotan, gizarteak elebiduna izan behar du. Ikuspegi hori legean jartzeak euskararen sustapenerako politika positiboak legitimatzea dakar. Eta horretan datza euskararen legearen oinarrizko kontsentsua. Herritar elebidunez osaturiko gizartea eraikitzen joatea pixkanaka, pixkanaka. Testuinguru horretan garrantzi betekoak dira hizkuntza eskubideak. Exigentzia etiko eta demokratikoa da euskara, gaztelania bezala, ezagutu eta erabiltzeko eskubidea. Eta hizkuntza politikak eskubide horiek luze zabalean bermatu behar ditu, progresiboki. Erabiltzeko aukerak aitortu eta bermatu, hizkuntza politikaren eginkizun garrantzitsua da. Eta badugu horretan zer hobeturik. Asko hobetu dugu eta jarraitu behar da hobetzen. Baina hamarkada hauetan izandako aurrerakada handia da. Zinez handia. Badugu kanpotik egiten zaigun ebaluazioa. Europako eskualde edo eremu urriko hizkuntzen kartaren betetze mailaren ebaluazioa. Hizkuntzen Eurokarta da, nire ustez, Europako erreferentziazko arau nagusia hizkuntza gutxituen auzian. Bere arduradunak hemen ditugu, gure artean. Gaur goizean hau hizpide eta aztergai izan dugu eta arduradun horiei benetan nere desiorik onena lanean tinko jarraitu dezaten, oso garrantzitsua delako karta horren letra ez ezik espiritua ere Europan oraindik leku gehiagotara iristea. Hizkuntzen Eurokarta Espainiako estatuan indarrean dago oso osorik, hirugarren partea osorik, azken 15 urteotan. 3 urtez behin tokian tokiko ebaluazio independentea egiten du Europako Kontseiluak izendatutako adituen batzordeak, dagoenekoz badira 4 ebaluazio txosten. Joan zen urtarrilean, urtarrilaren 20an, San Sebastian egunean, ezagutu genuen orain arteko azken txostena, eta txosten horretan esplizituki esaten da Euskadiko Autonomia Erkidegoko betetze maila oso altua dela. Esaten da Eurokarta horretako konpromiso ia guztiak betetzat ematen ditu adituen batzordearen txostenak. Eta pare bat konpromiso aipatzen ditu, betetze bidean daudela eta hobetzen jarraitu behar dela esanez. Betetze bidean dauden bi horietan ere aurrera pausoak nabarmentzen dituelarik aurreko ebaluazio txostenekin alderatuz. Nota benetan altua ateratzen du Euskadiko Autonomia Erkidegoak. Hutsune nabarmenak justizia arloko estatuaren legerian eta estatuak Euskadiko Autonomia Erkidegoan duen administrazio periferikoan azpimarratzen ditu ebaluazio txostenak. Pozik egotekoa da, baina gu ez gara horrekin konformatzen. Eta hauxe da gaurko hitzaldi honetan azpimarratu nahi dudan ideia nagusia. Eskubideak aitortu eta bermatzetik harantzago joan behar du hizkuntza politikak. Argi eta garbi, hala behar du nire ustez euskararen kasuan. Hala izaten ari da eta hala izaten jarraitu behar du. Eskubideetatik harantzago doan hizkuntza politika. Euskara bizia dugu helburu eta erronka. Horregatik daukagu begirada jarria eskubideetatik harantzago ere. Hizkuntza eskubideak hiru fasetan gauzatzen dira. Lehenengo, eskubideak aitortzea, hurrena, eskubide horiek aitortutakoak baliatzeko aukera izatea, eta hirugarrenik, aukera hori baliatzea. Helburu nagusia hirugarrena da, erabiltzeko aukerak baliatzea. Aurreko biak helburu horretarako bitartekoak eta pausoak dira. Beraz, kontua ez da, ez bakarrik eskubideak baliatzeko aukerak progresiboki sortu eta bermatzea, hori beharrezkoa da, ezinbestekoa da. Baina helburua da aukera horiek baliatzeko giroa, motivazioa, humusa, erakarmena eta prestigioa piztea. Hori baitugu euskeraren bizi indarraren baldintza. Eskubideak baliatzeko aukerak bermatzeak hainbat eremutan eskatzen du euskara betebeharra izatea. Eskatzen du hainbat eremutan obligaziozkoa izatea. Eta hala izan behar du. Nik ez dut horretan dudarik. Baina ez genuke nahi euskara erabiltzea betebeharra eta obligaziozkoa denean bakarrik, edo orduan batez ere. Izan dadila, gero eta erabiliagoa, betebeharra eta obligaziozkoa ez denean ere. Eta orduantxe batez ere. Naturaltasuna, ohikotasuna, bizitasuna, bizikidetzarako hizkuntza bizia. Hizkuntza eskubideak bermatu egin behar dira. Eta lehen esan bezala badugu hor zer hobetua oraindik. Baina Etxenikek berak, orain dela 3 aste, Nafarroaren urrezko domina jasotzerakoan eman zuen hitzaldian esan bezala, Etxenikeren hitzak dira, euskarak ez du aurrera egingo legeek hau edo hori esaten dutelako bakarrik. Hauek beharrezkoak ditugu, ezinbestekoak zaizkigu, baina ez dira aski. Behar duguna zera da, zion Etxenikek. Euskaldun izaten jarraitzeko gogoa. Euskal Herria izaten jarraitzeko nahia. Hori lortzeko bide bakarra da, euskaraz edozein tokitan, edozein momentutan, edozein arlotan aritzea. Horiek ziren Etxenikeren hitzak. Guztiz sinatzen ditut. Oso kontuan izanik gainera, euskaldun izateko eta sentitzeko modu asko daudela eta hizkuntzarekin erlazionatzeko modu eta maila asko daudela. Honekin esan nahi dudana, sakon-sakonean azaltzeko galdera bati erantzutea proposatzen dizuet. Zer da guretzat euskara? Eta erantzuna hor ageri den Gabriel Arestik emandakoa da niretzako. Gabriel Arestik zion, niretzat euskara premia bat da. Nork esanen du ogia maitatzen duela? Ogia ez da maitatzen, behar izaten da. Hala pasatzen zait niri euskerarekin. Ez dut maitatzen, behar izaten dut. Ene ogiaren arima euskara da. Arestik zionez. Noan orain euskararen 30 urteko ibilbide honen, hazkunde kronika honen, zertzelada batzuk ematera. Denbora hontan hazi egin da euskara, ikaragarria da gertatu den aldaketa. Nahikoa da hor aurrean duzuen grafikoa ikustea, 318.000 euskaldun gehiago, 400.000 erdaldun elebakar gutxiago, baina hau ez da amaitu. Bide, Mitxelenak esango lukenez, luze eta malkartsua geratzen da egiteko. Pedalak ematen jarraitu behar da, bizikletaren gainean jarraituko badugu. Euskeraren hazkundearekin jarraituko badugu. Hazkunde hori, hazkunde iraunkorra izatea lortuko baldin badugu. Azken batean, euskara hizkuntza biziagoa, hizkuntza bizia, adin nagusikoa, eta ez subordinatua izan dakigun. Euskararen bilakaera ezagutzeko badira hainbat ikerketa, adibidez mapa soziolinguistikoa eta inkesta soziolinguistikoa, hemen zaudeten askok ondotxo ezagutzen dituzuenak, biak ala biak, eta hain zuzen duela 2 hilabete, joan zen urrian, aurkeztu dugu 6. inkesta soziolinguistikoaren Euskadiko Autonomia Erkidegoko zatia. Berehala dator Nafarroakoa, hemen daude Nafarroako lagunak, eta otsailean etorriko da iparraldekoa eta harekin ja Euskal Herri osokoa. 2016koa da, 1991an egin zen lehena, duela 25 urte, beraz badugu 25 urteko perspektiba bat ematen digun ikerketa bat. Eta 25 urte bada zerbait. 16 urte edo gehiagoko herritarrak ditu honek, inkesta honek bere unibertso. Ezinezkoa da inkesta horren laburpena ere gaur hemen azaltzea hitzaldi batean. Horretarako interesik duenak hor diapositiban azaltzen den link horretan eskuratu dezake euskeraz edo gaztelaniaz oraingoz Euskadiko Autonomia Erkidegokoaren laburpena. Kontuan hartu mesedez inkesta soziolinguistikoko datuak ematen ditudanean orain, 16 urte edo gehiagoko herritarrak hartzen ditugula kontuan. Inkestatik kanpora uzten direla beraz, 16 urtetik behetiko gazte eta haurrak. Eta kontu hau azpimarratu egin nahi dut, bistakoa denez, arrazoi bategatik. Hain zuzen ere, 16 urtetik beherakoen adintartea delako pisu handiena duena euskerarentzako azken urte hauetan guztietan. Ikus dezagun horrexegatik aurrena 16 urtez behetiko gazteen artean euskara gaitasunean gertatu den bilakaera 30 urtean. Diapositiba horretan ikusten duzuenez, 16 urtetik behetiko haur eta gazteen artean, 24% ziren euskaldunak eta gaur 81% dira. Horrek esan nahi du, adintarte horretan, ia 240.000, 230etik 240.000 arteko euskaldun kopurua dagoela. Baina eman dezaiogun begirada bat aipatu dizuedan 2016ko inkesta soziolinguistikoari. Gogoan hartuz, 16 urte edo gehiagoko herritarrei buruz hitz egiten ari garela, eta herritar guztien kopurua jakin nahi baldin badugu aipatu ditudan 240.000 herritar horiek gehitu beharko litzaizkiokela inkesta soziolinguistikoan azalduko diren datuei. 25 urteotan aldaketak gertatu dira, eta aldaketak gertatu dira azkeneko 5 eta 10 urte hauetan ere. Inkesta honek berretsi egiten du, argi eta garbi, hazkunde baten kronika izaten jarraitzen duela euskararenak. Handia, oso handia, izan baita euskal gizarteak egin duen jauzia euskeraren mesedetan. Baina, eta hau azpimarratu nahi dut, benetan azpimarratu nahi dut. Egindoakoaren tamainaz ez ohartzea arriskutsua den bezalaxe, uxatu behar dugu gure artetik autokonplazentziaren lozorroan geratzeko arriskua. Luzea baita, lehen esan dudan bezala, luzea baita eta oso konplexua, oso konplexua, gizarte elebidunagoa eraikitzeko eta euskeraren bizi indarra areagotzeko egiteko geratzen zaigun bidea. Hor ikusten duzuenez, inkesta soziolinguistikoari heldu diot jada, 25 urteko aldaketa, 91tik 2016ra, hor ikusten duzuenez Euskadiko Autonomia Erkidegoko euskaldunak etengabe ari dira gora egiten. Gaur egun, 34% euskalduna da, 16 urtetik gorakoen artean. Horrek esan nahi du 631.000 pertsona. 16 urte edo gehiagoko herritarren artean, orain dela 25 urte baino, 300.000 erdaldun elebakar gutxiago eta 212.000 euskaldun gehiago daude. Euskaldunen ia 10 puntuko hazkundea erakusten du horrek. Adinari dagokionez, grafiko horretan ikusiko duzue, euskaldunen hazkunderik handiena gazteen artean gertatzen ari dela. 46 puntuko hazkundea gertatu da 25 urteotan. Duela 25 urte 25% izatetik gaur egun 71% izatera pasa dira euskaldunak. Euskararen etxeko transmisioak azken urteotan etengabe egin du onera. Gaur egun, guraso biak jatorriz euskaldunak direnean, euskaldun zaharrak deitzen zaienak, 100% transmititzen da euskara etxean. Guraso euskaldun berriek ere proportzio altuetan transmititzen dute euskara etxean seme-alabei. Nola nahi ere, hobekuntza tarte nabarmena daukagu, bai guraso euskaldun berrien kasuan eta bai linguistikoki mistoak diren bikoteen kasuan, nahiz eta bi kasuetan hobekuntza etengabea izaten ari den. Oraindik badago zer hobeturik horretan. Ikus dezagun orain euskararen erabileran gertatu den aldaketa 25 urtean. Euskararen erabilerak ere hazten jarraitzen du. Erabileraren hazkundea 25 urteotan 8,3 puntukoa da. 91an, Euskadiko Autonomia Erkidegoan, 16 urte edo gehiagoko herritarren artean, euskara erdera beste edo gehiago erabiltzen zutenak 15,3 ziren, eta orain 20,5, 5,2 gehiago. Eta gaztelania baino proportzio txikiagoan, baina euskara erabiltzen zutenak 7% ziren eta gaur 10,1. Guztira, 8,3 puntu gehiago. Erabilerari buruzko emaitzetan alde handiak daude lurralde batetik bestera. Zenbat eta euskaldunen proportzio altuagoak izan gune batean, orduan eta handiagoa da euskararen erabilera. Hala ere, euskaldunak 80tik gora dituen gunean, behera egin du euskararen erabilerak zertxobait. Nagusiki, azken bi hamarkadetan izan diren biztanleen mugimenduen ondorioz. Eta horrek arreta berezia eskatzen digu guztioi. Arreta jartzea fenomeno horretan. Nahiz eta horren eragina kopuru orokorretan oso mugatua den. Hain zuzen ere, %80tik gora euskaldun bizi diren leku horietan, Euskadiko Autonomia Erkidegoko biztanleen %3,1 bizi da, eta euskaldun guztien %7,9. Baina hala ere, gunerik euskalduna izatean, horrek arreta berezia eskatzen du. Oro har, azken 25 urteotan, euskarak erabilera eremu guztietan egiten du gora. Etxean, eremu hurbilean eta eremu formalean. Hemen ikusiko duzue euskararen erabileraren hazkundea adinaren arabera. Eta ikus dezakezuenez, 16-34 urte bitarteko gazteen artean bikoiztu egin da euskara gaztelania beste edo gehiago erabiltzen dutenen portzentajea. Honetan guztian zerikusia handia izan du hezkuntzak. 80ko hamarkadaren hasieran erdaldun elebakarra zen gure hezkuntza sistema ikastoletakoa izan ezik. Euskararen legearen ezarritakoari jarraikiz, euskerazko irakaskuntza hezkuntza sistema osora banatu zen, eta A ereduarekin gaztelania instrukzio hizkuntza, B ereduarekin gai batzuk euskeraz besteak erderaz irakatsiz, eta D eredua irakaskuntza osorik euskeraz ematen dena jarri zen abian. Gaur egun, momentu honetan, hezkuntza ez unibertsitario osoko %85ak ikasketak egiten ditu osorik edo partez euskaraz. Beste arlo bat oso garrantzitsua izan dena, eragina izan duena, honetan izan da helduen euskalduntzea. Diapositiban dituzue helduen euskalduntze eta euskaltegi sistemaren zenbait datu esanguratsu. Esan, 300.000 euskaldun gehiago horietatik bi heren hezkuntza sistemari zor zaizkiola eta heren bat euskaltegiei. Ondorio moduan esango nuke, euskararen bilakaerak hazkundea ez ezik erronka berriak eta hobekuntzarako arloak ere bistarazten dizkigula. Arriskutsua genuke euskerarena egina dagoela sinestea. Errazena ez baita aurrera egitea, errazena baita hain zuzen ere gaur oraindik daukagun desoreka kronifikatzea. Behar dugu kontsolidatu egindako aurrerakada eta aurrera jarraitu erronka berriei erantzun berriak emanez. Izan dugun hazkundea ez da homogeneoa. Aniztasun soziolinguistikoa duen gizartea izaten jarraitzen dugu. Eta euskal hiztunen komunitatea bera ere ez da homogeneoa. Euskaldunen hizkuntz komunitatean perfil soziolinguistikoa asko aldatu da, paradoxikoki euskarak sekula izan duen baino hiztun kopuru eta erabiltzaile gehiago dituen momentu honetan. Gaur 16-24 urte bitarteko euskaldunen %54 euskaldun berria da. Eskolan ikasi du euskara, ia beti B edo D ereduan, baina kasu askotan A ereduko gizarte guneetan bizi da. Eta hori bera ere zeharo berria da euskararen historian. Gero eta euskaldun gehiago ditugu, bereziki gazteen artean, gaztelaniaz euskaraz baino erraztasun handiagoa dutenak, hain zuzen ere bigarren hizkuntza gisa eskuratu dutelako euskara, kasu askotan beren gizarte gunea euskalduna ez baizik eta euskalduna baino gehiago erdalduna delarik. Erronkak. Erronka nagusiei dagokienez, laburpenaren laburpena eginez hasiko naiz. Gero eta herritar gehiagoren bigarren hizkuntza da euskara, zorionez, baina aldi berean gero eta gehiagoren lehen hizkuntza ote? Eta hor dago gakoa, gako erabakigarria euskararen osasunerako. Bikoitza da erronka, gero eta hiztun potentzial gehiago izango dituen hizkuntza izaten jarraitzea, eta aldi berean, ohikotasunez eta erarik naturalenean, gero eta neurri handiagoan erabilia izatea. Ikuspegi horri helduta nire iritzian azpimarragarrienak diren erronkak aldetuko dizkizuet. Gizartean euskal hiztunak hazten jarraitzea herritar elebidunez osaturiko gizartera iristeko, jakinda hizkuntza gaitasunari dagokionez askotarikoa izango dela gure komunitatea. Erronka da euskara lehen hizkuntza dutenek horri eustea, lehen hizkuntzak hiztunaren gaitasun erlatiboan izan ohi duen eraginagatik, besteak beste. Euskararen ezagutzaren hazkundeak ezinbestez dakarrenez, Euskara bigarren hizkuntza gisa eskuratu dutenen kopurua handitzea, erronka da euskara gero eta erabilera mota eta maila gehiagotarako hizkuntza izatea. Alegia, euskaldun berriak konplexurik gabe hiztun aktibo bihurtzea sustatzea. Hizketa maila edo kalitate desberdinak normaltasunez onartzea. Hiperzuzenketarako jarrera etengabeak alboratzea. Hiztun berrien potentzialitatea Big Bang moduan leherraraztea. Euskaldun berri eta euskaldun zahar kategoriak ezagutza soziolinguistikarako eta horretarako bakarrik gordez, baina sozialki biei ere balioa aitortuz. Erabileratik bakarrik etorriko baita euskararen loraldia. Ez ditugu bi hizkuntza komunitate. Euskaldun labeldunena bata eta euskaldun berriena bestea, zerbait faltako balitzaie bezala. Hiztun komunitate bakarra dugu. Nahiz eta hori bai, askotarikoa izan. Eta komeni zaigu denak beren burua komunitate horretako kide sentitzea. Euskararen erabilera prestigiatzeko eraginkorrena, zerbait erabiltzeko gai den guztiak ahal duen guztian erabiltzea da. Eta horretarako, euskeraren jabe den guztia hiztun izateko beldurtzea ez, baizik eta animatzea eta motibatzea dagokigu. Erronka da baita ere euskeraz jabetzen diren hiztun berriek, bereziki gazteek, aisialdi, lagunarte, kirol, aktibitate ludiko eta oro har gozamen eta harreman esparruetan euskera erabiltzeko aukerak ugaltzea. Horretarako erakarmena landuz eta horrekin batera motivazioa. 80ko hamarkadan hezkuntza jarri zen euskera biziberritzeko erdigunean. Datozen urtetan nik uste dut hezkuntza batere alboratu gabe aipatutako eremuetan euskera erabiltzeko aukerak hedatu eta sustatzea jarri behar dela erdigunean. Erronka da guraso euskaldun berriek etxean euskera transmititzea. Eta euskeraren partida erabileran jokatzen denez, erabileraren giltzarri nagusia da guk geuk geure askotariko komunikazioetarako beharrezko eta baliagarri sentitzea gure hizkuntza. Garrantzitsua da baita ere hizkuntzaren beraren korpusa etengabe eguneratzen eta berritzen jarraitzea. Euskeraren komunikagaitasuna indartzeko. Erabilerak bakarrik eman dezaioke ahalmen komunikatibo handiagoa euskerari. Erabilerak bakarrik ñabartu, koloratu, zehaztu, aberastu, biziagotu bai dezake euskara. Erronka dugu beraz, korpusgintzan ere erabilera lege bihurtzea. Bukatu beharra daukagunez, banuen estrategia dokumentuari buruz zerbait azaltzeko asmoa, eta hemendik aurrera zer dokumentuari buruz, bai esan kontsensuzko dokumentu bat dela, Jaurlaritzatik sustatua, baina Euskararen Aholku Batzordean ondua, Euskararen Aholku Batzordeak askotariko jendearen askotariko ekarpenak eztabaidatu eta aztertu ondoren egina eta onartua, Eusko Jaurlaritzak eta hiru foru aldundiek ere bere egina, eta hain zuzen kontsensuzkoa izate horretan eta adostasuneko izate horretan dauka bere indar handi bat. Nobedade bat ere badakar, hizkuntza politikarako datozen 20 urteetarako oinarriak eta lehentasun markoa definitzeaz gain, eta da, datozen 20 urteetarako proiekzio demolinguistiko bat ere egiten duela. Hori, interesa duenak eskura hor, diapositiban dauzkatzuen hiru helbide horietan daukazue, euskeraz, gaztelaniaz edo ingelesez, eta honenbestez pasako naiz amaierara. Nire mintzaldia amaitzeko hasieran esandakoa, ideia nagusi bezala esan dudana berretsi nahiko nuke. Euskara biziberritzen jarraitzeko behar ditugu arauak. Behar dugu lege babes eraginkorra. Behar ditugu zaindu hiztunen eta hiztun ez direnen hizkuntza eskubideak. Behar dugu hizkuntza eskubideen betetzea hobetzen jarraitu. Baina harantzago iritsi beharra dago. Gizarteak euskara nahi izaten jarraitzea behar dugu. Herritarrek euskara erabili nahi izaten jarraitzea behar dugu. Euskara naturaltasun osoz, non nahi erabili nahi izatea. Obligaziozkoa ez denean ere erabiltzea. Naturaltasunez erabiltzea. Etorkizuneko hizkuntza politikak faktore objektiboetan bezala subjektiboetan ere arreta jarri beharko du. Abian dugun hazkunde hori, hazkunde iraunkor bihurtzeko Eta euskara gero eta hizkuntza biziagoa izateko, hizkuntzaren erabilera prestigiatzen, hiztunak motibatzen, euskararen aldeko borondatea indartzen, eta azken batean gizartearen adostasuna sendotzen jarraitu beharko dugu. Eta horrexegatik, ikuspegi horretatik, hitzaldi hau amaitzeko, ez dut aurkitu Koldo Mitxelena maisuaren testu bat baino ezer egokiagorik. 81koa da. 1981ean Muga aldizkarian Xabier Letek egin zion elkarrizketa. Xabierrek galdera egin eta Koldok erantzun. Gazteleraz dago eta gazteleraz ekarri dizuet. Xabierren galdera hau zen. ¿Cuáles tendrán que ser, según tu criterio, los ámbitos fundamentales de utilización del euskera? Yo propondría como urgentes el ámbito administrativo, el de la enseñanza, el de los medios de comunicación social, etcétera, zion Xabier Letek. Eta Koldoren erantzuna. Sigo pensando que con todo el antiguo ámbito familiar y el de la comunidad local, sigue siendo esencial. Y sin eso, tenemos que convencernos de que no hay nada que hacer, de que todo lo demás es cuento. Y lo que yo pediría es lo siguiente, que la gente que estudia lo de Irlanda, que dice que estudia lo de Irlanda, se enterara por fin de qué es lo que pasa en Irlanda. En Irlanda, el conocimiento del irlandés es bastante amplio, pero su empleo es reducidísimo. Y yo no quisiera que esto ocurriera aquí. Por lo tanto, creo que hay ciertos ámbitos, los tradicionales, de uso familiar, amistoso, coloquial, de comunidad local, que es necesario cultivar y que eso es fundamental. Hori izan zen Koldo Mitxelenaren erantzuna. Besterik ez, eskerrik asko zuen arretagatik eta barkatu, azkar xamar egin behar izan hau. Ah. Patxi, galdera bat jarri zaitez. Bai, horretarako. Bai. Bueno, bai, itxo, eh? No me jodas. Ba omen dugu denbora gehiago. Bai. Bueno, galde erantzunen atala irekiko dugu. Alde hortatik, normalen holakoetan, aurkezle edo galderak prestatu behar dituela esaten zako, eta hoxe egin denik galderaren bat. Espero dut konplikatu egia ez izatea, zeren gainera ez dugu paktatu ze galdera egingo dizudan, eh? Beraz, ia nola heltzen diozun honi. Badabil, bai. Bai. Bere aurkezpen hitzak direla medio esan dut notatzen zela laguna dela. Ia, orain. Errepikatzen dut hori. Bueno, ez dakit beste herrialdetan, beste estaduetan, baina Euskal Herrian, bizi izan dugun eta zuk deskribatu eta nola edo hala xehetasunez bete duzun prozesu horretan, zerbait esan behar baldin bada, goizean hainbat alditan aipatu eta desiratu egin dan zerbait bete egin dela. Eta da, gizarte ekimenak, herritarrek, herritar mota guztietakoek izan dute impulso bat, dute impulso hori, eta ikaragarri lagundu dute, euskeraren biziberritze prozesuan. Aldi berean ere, ez agian beste lurraldetan aina, baina Euskal Herrian ere ekimen pribatuak, oso enpresei lotutakoak ere badu bere lekua, leku importante bat. Eta bereziki Euskal Autonomia Erkidegoan, hori baita zuk hartu duzun esparrua, 1978tik. 19tik, hobeto esanda, udal hauteskundeak egiten diren lehenbiziko aldiz, eta gerora Eusko Jaurlaritza sortzen denetik, ekimen politikoa oso nabaria izan da. Lehen esan dudan bezala, emaitzak hor daude, mozkinak hor daude, denon mozkinak dira, ez dira bakarrik politika jakin batenak, politika horrek kriston indarra izan baldin badu ere. Baina hemendik aurrera, eta tarterik izan ez duzunez hori hitz egiteko eta hori planteatzeko, erabilera gakoa izan da, ahaztu gabe euskaldun kopurua, euskal hiztunen kopurua handitzen jarraitu behar degula, estrategia horretan, ibilbide horretan, zein da zure ustez, ez urrutira joan gabe, ondorengo legealdi hontan, ondorengo 3 urte hauetan, 17an, 18an, 19an, jarri beharko lirateken indarrak, egin beharko lirateken urratsak, ekimen herritarra, ekimen pribatua eta ekimen publikoa, batera jardun dezaten eta ahalik eta sinergiarik handienez eraginkortasuna, efikazia aurkitu dezaten. Bistan da galdera honi erantzuteko denborarik ez daukadala, ze galdera honen parte bat esateko nuena, esan gabe utzi du noski. Beraz, flash moduan ezinbestekoak iruditzen zaizkidan gauza batzuk apuntatuko ditut. Flash moduan. Adostasun sozial eta politiko zabala ezinbesteko baldintza da aurrera egiteko. Edozein politika publikok arrakasta izango baldin badu, arrakasta izango du gizarte horren gehiengo zabal batek politika publiko horiek, arau horiek, plan horiek gainerakoek, bere egiten dituen neurria. Hori batetik. Beraz, hemen behar da zientzia asko, pazientzia handia eta bizikletari pedalak emateari utzi gabe, etengabe aurrera jarraitzea. Errezena atzera egitea delako. Bigarren kontua, benetan sinistu behar dugu eta praktikatu behar dugu euskaltzaleok, eta nola hemen ez dago inor, euskeraren eta euskera biziberritzearen ontasunez konbentzitu beharrekorik, eta hizkuntza aniztasunaren balio positiboez konbentzitu beharrekorik, hemen denok gaude hortaz oso konbentzituak, eta denok gara horren militantea bakoitza bere mailan, <clears throat> bakarrik hitz egingo dut perspektiba horretan dagoen jendearentzako. Gure kasuan, euskaltzaleentzako. Euskaltzaleok oraindik ez dugu ebitatu. Eman dugun hazkunde guztia emanda ere, geto bat izateko arriskua. Eta hau diot, arrazoi bategatik. Gure benetako helburua izan behar du, herri aginteen eta gizarte ekimenaren lankidetza, gizarte osoko eragileengana zabaltzen den lankidetza bat izatea. Arlo sozioekonomikoan euskara ez da sustatuko eta normalizatuko baldin eta enpresarioek ez badute benetan bere egiten eta beren eguneroko jardunean naturaltasunez eta normaltasunez beren negozioan euskeraren kontua inkorporatzen. Eta langileek ere ez badiote horri nolabaiteko bentaja bat ikusten bizikidetzaren ikuspegitik, langiro egokiago baten ikuspegitik, 11 ikuspegietatik. Hedabideetako zuzendari askotan izan diet nik, zuek egin dezakezuena euskara sustatzearen alde gizartean, guk jaurlaritzatik denok batera egin dezakeguna baino askozaz ere gehiago da. Hizkuntza hori prestigiatzeko, naturalizatzeko eta normalizatzeko. Alegia, gizarte osoak egin behar du hori bere. Orain arte eman dugun aurrera pauso ikaragarri eman baldin badugu, eman dugu ez gobernuari esker. Baizik eta baita gobernuari esker ere. Alegia, eman dugu gizarte osoak hau bere proiektu kolektibo bezala asumitu duelako eta horretarako eduki ditu babes politikoa, bultzada politikoa, baliabideak, eta abar, eta abar. Baina hau proiektu kolektibo bezala asumitu izan ez balitz, ez ginen iritsi ginen puntura. Eta hemendik aurrerago joan behar baldin badugu, eta aurrerago joan beharra daukagu, nola ez? Euskaldun izaten jarraitzeko nahia daukagu, eduki behar dugu ez, hori izan dut, modu batea edo bestea, gizartean oraindik gehiago zabaldu behar dugu kontu hau. Eta gizartean hau gehiago zabaltzeak besteak beste esan nahi du euskaltzaleok onartu beharra daukagula, euskaldun eta euskaltzale izateko modu asko egon daitezkeela gizarte honetan. Eta etsai bila ibili gabe beti ibili behar dugu lagun bila. Lagun bila. Eta erabilerari garrantzia ematen diogula, Eta erabilerarako herritarrak mobilizatu behar ditugula esaten dugunean, benetan sinistu behar dugu horretan, eta joan euskal hiztun bila, pentsatu gabe herritarrei esaten diogunean, gure esku, gutariko bakoitzaren esku, ikaragarri dago honetan aurrera egiteko, ez gabiltzala erabiltzen ez duenari kulpak eskatzen. Ez zait batere interesatzen debate hori. Gabiltza hiztun bila. Eta hiztunak bilatzeko, euskaldun berriak motibatu behar ditugu ikaragarri, euskararen hazkundea motibatu behar dugu ikaragarri. Ez euskaldun berri direla gogoratu araziz. Baizik eta etorkizuneko euskara, euskaldun geran guztion artean egingo dugun euskara bat izango dela gaur ez dakiguna zein den. Horretaz jabeturik. Gaurko eta etorkizuneko euskal hiztunen komunitatea, euskaldun garen komunitatea izango baita. Maila bateko gaitasuna duenarena, beste maila batekoa duenarena. Eta korpusgintzaren garapena ere, sentidu hortan bertan bultzatu behar dugu. Hiperzuzenketak alde batera, eta erabilera, erabilera eta erabilera. Eskerrik asko. Mila esker, Patxi eta Iñaki. Eskaini diguzuen ikuspegiarengatik eta bizkor moldatu zaretelako oso ongi gainera eta habilidade ikeragarriarekin. Txalo bero bat beraientzat. Zalapartaren erdian. Tartetxoa egiten ari gara ikusten duzuenez, bestelakoak ere egin behar ditugulako jarraian, harrera egingo diegu orain erakundetako ordezkariei, foro honen azken txanpan sartzen ari garelako, eta foro honen azken txanpak beste ikuspegi bat ere eskainiko digu. Sartzen utziko ditugu, harrera egiten diegun bitartean, ongi etorri ere bai, noski. Hizkuntzen aniztasuna gaurko, atzoko, egun hauetako gaia, hizpide nagusia. Hizkuntzen aniztasuna aberastasuna da. Aberastasun iturria da hizkuntza komunitate horrentzat, bakoitzarentzat, baina baita munduarentzat ere bai. Aberastasuna era askotara neurtu daiteke eta hizkuntzen aberastasuna ere bai. UNESCOren munduko hizkuntzen atlasa tresna horietako bat da eta izan da urteetan. Ekarpen handia egin digu, erakutsi digulako orain arte arriskuan dauden hizkuntzen egoera orokorra. Horixe abiapuntua hartuta UNESCOren egitasmo berria aurkeztera gatoz gaur. Egitasmoa aurkeztera hain zuzen ere. Berehalakoan abiatuko den atlas berria nola eta zein oinarritan egingo den azalduko diguna. Proiektua da beraz gaur ezagutuko duguna. Beste inun baino lehenago ezagutuko dugu hemen, datorren urtean aurkeztuko baita proiektu hori, Parisen, irizpide luzekoa izango da, proiektua bera orduan jarriko da abian, eta gaur jakingo dugu ze epetan gauzatzea aurre ikusten den. Gaur ezagutuko dugu beraz Donostiako forum honetan, besteak beste jakingo dugu zertan datzan bertsio berri horren bereizitasuna. UNESCOk berak egindako arriskuan dauden hizkuntzen atlasa hartuko du oinarri, sareko bertsioa izango da, informazio gehiago eta ikuspegi zabalagoa eskainiko diguna. Orain arte tresna baliagarria izan da, gaur aurkeztuko den proiektu horrek bere momentuan emango duen fruitua are erabilgarriagoa izatea da horren egitasmoa. Eta ohore handia da proiektuan buru belarri diharduten UNESCOko adituak gurekin izatea, proiektu hori aurkezteko geuri, bistan da UNESCOk berak ere jarri duela, multihizkuntzen aniztasunaren, ardatz horretan bere tresna, eta eskertzen diegu biziki egindako ahalegina gaur hemen izateko. Indrajit Barche, Director of Knowledge Society Division, Communication and Information Sector, eta Igmarda Kasinskaite-Bondberger, barkatu nere ahoskera penagarria, bera programa aditua da, UNESCOko komunikazio eta informazio sektorekoa ere bai, eta beraiek egingo dute ondoren azalpen zehatza. Mila esker bioi. Thank you very much.